Atxaldeon, gaurkoan Aitor Etxarte berezibar daukagu gurekin Eskola Kontseiluko lehendakaria eta etxenetako kolaboratzailea. Kaixo Aitor, zer moduz? Primeran, hemen, zuen etxean oso gustora beti. Bai, beti bezala. Hau, batez ere, elkarrizketa kuriosoa edo esan dezakegu berezia dela, zeren Eskola Kontseiluko lehendakariatza utzi behar izan duzu, orduan Eskola Kontseiluko lehendakari bezala izan daiteke zurazken elkarrizketa, ezta? Etxe honetan bai, segura eski. Esango genuke bihar bertan esango dudala ofizialki hori, lagun askok eta kolaboratzaile askok jakina badakite. Dagoeneko 4 urtetarako sartu nintzen, 2015ko udan eta 2019ko udan utziko dute ardura bai. Erabakia pertsonala izan da edo pentsatutzen neukan denbora nagusi batetik? Nik esango nuke beti gertaera guztiekin bezala 11 arrazoi daude ez da bueltaka bi oso garbia dira, batetik ez zaite egoki iruditzen 4 urte baino denbora gehiago aritzea halako ardura lanetan, iruditzen zait beti ona dela zirkulatzea jendea, pertsona berriak, bestera bateko sensibilidad dutenekin eta konpartitzea halako lanak, hori zalantzarik gabe iruditzen zait oso garbia, baina beste alde batetik ere, iruditzen zaidean merezi dudala erretreta hartzea, hori dagoki dalako berez, eta hori horregatik egingo dut, ez zuzen ere abuztuan erretreta hartuko dut, beraz, hor bukatuko da hemen nire ibilbidea. Eskola Kontseiluan 4 urte egon zara, lehendakari bezala, konta iguzu, bertan egondako lana, zer nolako lan egin dituzun, nolako esan den esperientzia? Eskola Kontseiluaren lana, hemen Xaloa telebistako lagunek ezagutzen dute, hilabetero zorionez, hemen horren berri eman dugulako, eta egia esan da, 4 urte hauetan aldaketa handia eman diogu Kontseiluari, hori guztiok aitortzen dute, zer esanik ez barruan parte hartzen duten eragile guztiek, baina baita ere hezkuntza munduak eta gizartean halako gaiaren bueltan interesa dutenek. Zergatik diota, hezkuntza mundu honetan, egia esan da askotan bereziki entzuten duguna da eguneroko berri horiek ematen dutena, askotan oso modu aparatosoan, ez da oso modu neurtu gabean, hainbat gaien inguruan, bueltak eta bueltak aritzen denean, baina Eskola Kontseiluko lana bestelako bada. Hori saiatu gara agertzen azken urte hauetan. Batetik legeak eta legeen kudeaketaren atal bat dagokigu, guk irizpen asko sortu behar ditugu, Nafarroan ondoren indarrean egongo diren hainbat neurri legal, akademiko eta hoien inguruan, horrek lan handia ematen du beti, 4 urteetan 94 bat inguru lege egitasmo, agindu foral eta beste aztertu ditugu, saiatu gara hobetzen, eztabaidatu dugu eta beste, eta horrekin batera baitere noski Estatuko Eskola Kontseiluan parte hartzen dugu, horre erkidego guztietako lehendakaria gara eta bestelako eragileak eta hor baita ere noski estatu osorako diren lege edo egitasmoen berri aztertu behar dira eta kudeatu eta horrek ere garrantzia handia du zen dakizuen bezala 4 urte hauek izan dira oso urte konfliktiboak, Lomce zegoelako atzetik, Lomceren aurkako posizioak oso nabariak ziren askorengan, adibidez Nafarroko Eskola Kontseiluaren aldetik oso garbia izan da jokaera hau, aurreko 4 urteko parlamentuak eduki duen joera bera nolabete guk ere mantendu dugulako. Beraz, alde legal hortatik lan handia dago. Eta gero dago beste lan bat, bereziki bultzatu duguna 4 urte hauetan. Eta da, hezkuntza ikerketa, hezkuntzaren hedapena, ikerketaren hedapena, saretzeko, jakinduria saretzeko aleginak, eta hor, makina bat 7 jardunaldi egin ditugu, gure bilduma monotematiko bederatzi aletan eraman dugu, aldizkari digitala jarri dugu martxan, 7 ale oso osatuekin, iniziatiba asko egin ditugu, eta horrek suposatu du eskola askotan izan garela, izan naizela, eta hor sare asko eta lotura handiak egin ditugula azken finean eguneroko protagonista diren horiekin. Beraz, gauza asko eta oso anitzak egin ditugu 4 urte hauetan bai. Zu lehendakari bezala, izandako esperientzia honetan, zeintzuk esango zenituzke izan direla zure erronka nagusiak legealdi honetan? Erronka zenbait, batetik
hau ez da sekretoa nik esaten badut, baina Nafarroko Eskola Kontseilua badator bestelako ziklo batetik, edo zetorren beste ziklo batetik, eta egia esan da, oharkabean pasatzen zen erakunde bat zen lehen esan ditugun bi lan handi horietatik, legeak aztertu eta horren inguruan irizpenak eman edo eta ikerketa egin eta horren edapena ia lehenengoarekin nahikoa zuen eta besterik gabe, esan dut oso profil basua apala zeukan kontseiluak. Eta 4 urte hauetan ni saiatu naiz noski bestelako profil hori indartzen bereziki bigarren atal horretan zen eguneroko aldaketak bereziki, ez dira bakarrik etorriko legeak aldatzen direlako, hortatik ere bai, zer esanik ez dago, baina baitere gure praktika diferentea direlako. Hor egon da aldaketarik handiena, eta aldaketa horrek hemen, nik uste dut babes eta indarra handia izan duela, arazoa izan da, bitartean gure 4 urteko ziklo honetan, Espainiako gobernuak ezagutu duela oso egoera konplexua, gogoratu behar zarete iaia urtebete Espainia egon zela gobernuri gabe, Rajoyren garai horretan, ezagutu ditugu 4-5 lehendakari ezberdin, egoera ezberdinetan, eta horrek eragin oso handi izan du, baita ere hezkuntza munduan, ze bazirudien Lomceren legea bere azkenetan zegoela, baina 4 urte hauetan lan handia egin dugu egia esan da bestelako lege baten alde, toki askotatik eta baita ere Estatuko Eskola Kontseiluan, baina ez dugu aurreratu nahi izango genuken moduan alde hortatik, ikusiko dugu zera datorren hemendikan aurrera. Baina oso, esango nuke, ziklo diferentea sortu dela 4 urte hauetan, naiz eta Estatuko marko orokor horretan, lege aldiaren marko orokor horretan eta bestelakoetan hutsaren hurrengoa izan den. Lomce, badakigunez, esan duzunez, hor dago kolokan, ez dago kenduta, ez dago horrera namana. Zuk nola ikusten duzu, oraindik ere gobernu aldaketa ez dago finkatuta, baina auskalo, sozialistek berriz ere kargo hartzen baldin baduten, zuk uste duzu Lomce aurrera eramango dutela edo beste modutako legealdi bat pasatuko dutela? Lomcerekin oso gauza kurioso asko gertatu dira. Baina besteak bestek harrigarria da nola ez dakite Lomceren atzetik bultzada eman zuten eragile politiko, sozial eta profesional askok ere nola ez duten ondoren babestu sikiera. Orduan oso gauza bitxia izan da, ze berez lege organiko bezala ez da ere lege propio bat, lege berezi bat, baizik eta aurreko lege organiko baten eraldaketa baten ondorengo prozeso pixka bat komplexo eta estrañoa da, ze bez da LOE eta LOE horretan txertatu egin ziren hainbat aldaketa, beraz ez da lege bat berria, baizik eta aurrekoari egindako emendakinen ez dakit nik halako Tetris estraño bat. Eta kontua da, hortikan aurrera, azken 4 urte hauetan, gelditu egin direla Lomceren hainbat elementu, esango genituzke, ikusgarrienak, kaltegarrienak, iritzi publikoari begira, agian mingarrienak, hori lortu dugu egitea. Eta saiatu gara eta ez gutxi alternatibak bilatzen. Alternatibak bilatzeko, zer esanik ez, lege organiko bada, horrek badu tempo bat Madrilgo gobernuak, hango korteek erabaki behar dute, eta beste, baina egia da, erkidegoetatik aurreko, orain bukatzen den 4 urteko ziklo honetan, erkidego gehienen hezkuntza sailek ez zuten babesten Lomce, kontrako joerra zuten, oso garbia zen gainera, eta erkidego gutxi batzuetan bakarrik, esango nuke eskuinak oso modu nabarmenen kudeatzen zuen horietan, zegoen Lomceren aldeko jarrera bat, esplizitoa garatzeko eta beste. Horrek zer esan nahi du, inpas luze bat izan dugula 4 urte hauetan, baina aldi berean esan behar dut, eta hau ez da garrantzi gutxikoa, kongresoan osatu zen, eta senatuan baitere talde berezi bat, adituen iritziak ezagutzeko, lege berri baten nolabait oinarri eta osatzen joateko, eta aldi berean baitere Estatuko Eskola Kontseiluan osatu zen ponentzia bat, etorkizunari begira lege berri baten oinarriak adosteko. Eta esan behar da guk Estatuko Eskola Kontseiluan
lortu genuela adostasuneko testu bat, oso landua, egon ginen azaroan, abenduan eta urtarrilaren hasieran, aurtengo urtarrilaren hasieran, eta ponentzia ginen hain zuzen ere, Valentziako estatuko eskola kontseiluko lehendakaria, Madrilgoa eta ni neu, hirurok osatu genuen ponentzia hori, eta ponentzia hori aldaketa batzuekin eta eztabaida handien ondoren da onartu egin dena estatuko eskola kontseiluan nolabait markatzeko noruntza jo beharko lukeen lege berri bat. Honekin esan nahi dut eztabaidak eginak daudela, asko hitz egin da horren inguruan, garbi dago gai batzuk, 3-4 bat gai oso komplikatua direla, eta hor nekez egongo da adostasuna, alderdi, izango nuke, handienen artean, baina gero, gai zehatz askotan, nik uste dut asko horrelatu egin dela akordietara jotzeko bidean. Eta hor noski aparte dago, parentesi baten esan behar da, Nafarroa, ze Nafarroak ez du hezkuntza legerik. Kuriosoa da bai. Kuriosoa bai. Erkidego asko dagoeneko eta batzuk aspaldi badute hezkuntza lege bat, kasu batzuetan hezkuntza lege horiek aspaldikoa dira eta bigarren, esango nuke, bigarren eztabaida batean sartuko dira hobetzeko dituzten hezkuntza legeak, eta Nafarroan, izan dituen majoria minoria politikoen jokoen arabera, gaur deguna ez dugula hezkuntza legerik. Ikusiko da, eta ere ikusi beharko da, gobernu aldaketa hor kolokan dagoela, behar zen motetako neurriak aterako dituzten, ez da? Hori da. Nik esango nuke hor, hezkuntza munduan, lehen esan dugun bezala, 3-4 gaietan, eta Nafarroan berdin, eztabaida oso bizia da, eta nekez egon daiteke akordioa. Akordioa esan nahi dut, osotara izan daiteken akordio bat, hor tarteko bideak bila daitezke, zer esanik ez dago, baina gero, aipatu egiten nuen bezala, gai zehatz askotan, nik uste dut akordiorako bide oso handia dagoela, eta urte hauetan hori erakutsi egin da, zarata guztien azpitik, eta nik uste dut ebendikan aurrera ere, hezkuntza zailak hartzen duen ekipoak, inteligentzia baldin badu, elementu hori guztiak negoziatzeko, nik uste baduela hor zer egiterik oso modu gainera zabalean. Ikusi beharko da bai. Berriz ere eskola kontseilura bueltatuz, 4 urte hauetan egondako esperientziaz, balorazio positibo bat egin dezakezula esango zenuke? Ni egiten dut inogo zalantzarik gabe. Lehenik eta behin, Nafarroko Eskola Kontseilua dakizuenez 35 pertsona osaturi dago, 35 pertsona horiek oso sektore diferenteketako ordezkariak dira, eta horre irakasleen ordezkari edo ez dakit patronal pribatu konzertatutako ordezkariak dira, edo eta administraziokoak zer esanik ez, esan dut oso anitza da, eta oso anitza izan da, zen jaiotzez horretarako da baita ere, azken finean hezkuntza munduan dauden interes eta planteamendu guzti horiek nolabait jaso eta alde neurrian bideratzeko, nik uste dut urte hauetan lortu dugun barne giroa, lan egiteko giroa, oso garbi izan behar dut, bikaina izan dela, bikaina. Eta hori ez da nire meritua, horrek esan nahi du, horre parte hartu duten lagun guzti horiek baita ere ahalegin bat egin dutela esplizitoki. Eztabaida gogorrenetan ere bai, oso modu dotorean, elegantean eta eraikitzailean aritzeko. Hau da niretzat dagoen balorerik handienetariko bat, erakunde batean noski. Erakunde bat eraginkorra izan behar da, bere lan egin behar du, baina gure moldeko erakunde batean, ze azken finean, iritziak elkarreman eta hor zerbait elkarrekin trabatzeko jaio diren edo jaio garen erakundeetan ezinbestekoa da giro ona. Eta noski, lehen esan duan bezala guztion esku dago hori, eta niretzat postasun iturri oso handia izan dela urte hauek, ez bakarrik barnean 25 pertsona horiekin izan ditugun harremanengatik, baizik eta bereziki egarria zegoelako baitere hezkuntza munduan, zuzenean hezkuntza mundutik zetorren norbait edo horrekin sensibilitate berezia zeukan norbait, ez dakit ikastetxe joteko, nik hori oso garbi eduki dut nire
asteroko agenda horretan, eduki behar nituela astero, pare bat edo 3 ikastetxe bizitatzeko, baina ez besterik gabe egunon esateko, ezik eta proiektuak ezagutu eta ondoren gainera zabalarazi, koordinatu besteekin, eta hori da niretzat ez dakit egin dudan lanetatik atseginenetarikoa, ez da, Nafarroa goitik bera ez dakit bidaiatu, batetik bestera ezagutu ze proiektu ziren, eta noski gero loturak sortu, egin ditugun jardunaldietarako, publikazioetarako, edo besterik gabe, ikastetxoiek zituzten berriak edo jasotzeko eta bideratzeko ere bai. Beraz, horrek ere beste ondoren izan dugun bezala bestelako emaitzak eman ditu, akademikoak, publikoak, publikazioak, liburu bilduma eta beste, baina funtsean nik uste dute lan honek aukera zoragarri ematen dio lehendakariari bertatik ezagutzeko hezkuntza sistema, berdin aurre hezkuntzako eskolak edo berdin batxilergo edo lanbide heziketakoak eta tarten dagoen guzti hori ere bai. Bai, oso polita da bai. Bai. Pixkat, balorazio personal egiteagarren, nola ikusten duzu orain beste perspektiba batetik eskola kontseiluaren etorkizuna? Horren urteetan begira. Nik uste dut oso irekia dagoela. 4 urte hauetan bultzada oso nabarmena eman diogu, bai barne funtzionamenduari begira, alik eta bilerarik horizontalenak eta parte hartzailenak bultzatuz, batzorde asko sortu ditugu adibidez egiten genuen lana ebaluatzeko, hori gutxitan egiten da, gainera gonbidatu ditugu kaso askotan kanpoko adituak gure lana ebaluatzeko, eta nik uste dute, hobetze alde horretan Eskola Kontseiluak beti bere burua eta bere posizio instituzionala eduki behar du oso irekia. Izten badu, bere funtzionaltasuna apalduko da erabat. Guk behar duguna da Eskola Kontseilu bat irekia, denbora osoan hezkuntza sistemako benetako eragileekin kontaktuan dagoena, eta eragileak ez da ahaztu behar ez dira bakarrik irakasleak. Badira, edo bagara, baina gauza guztien gainetik dira familiak, dira ikasleak baitere, entzun behar ditugulako, eta dira baitere hezkuntzaren ingurua, baina gero eta parte hartzea handiagoa duten gainerako eragileak. Ze gurekin lotura dute, baitere noski zientzia eta teknologian ari direnak, berdin da ze aldetik edo ze hildoti datozen, baina baitere artea edo filosofia lantzen ari diren eragile horiek, pertsona horiek, erakunde asko eta instituzio asko daude Nafarroan, hezkuntzari begira zuzenean ez, baina hezkuntzarekin lotura dutenak. Beraz, ulertu behar dugu gero eta gehiago, Eskola Kontseilua ez dela bakarrik eskolari dagokion erakundea, baizik eta hezkuntzari dagokiona, hezkuntzari eta kulturari dagokiona. Hau nik uste dute importantea da, eta 4 urte horregatik ekarri ditugu, gurekin kontraste egitera, ez dakit big dataren adituak, edo filosofian adituak, edo arkitektuak espazio eta eskolari buruz hitz egitera, baina baitere noski, ez dakit landa eremuko eskola txiki baten irakaslea. Esan nahi dute, gure burua irekitzen badugu, Eskola Kontseiluak edukiko du hasteko harreman handiagoa, sare handiagoa bere inguruko errealitate osoarekin, pentsatuz beti ere errealitate hori dela gizarte osoa, ez dela bakarrik eskola. Eta nik uste dute, hori bideratu dugula 4 urte hauetan, eta pertsonalki oso atsegina egingo litzaidake konturatzen mendik 4 urtetara ere bide hortatik eta gehiagotik, baina bide hontatik adibidez egin dutela, ezta, ondoren datozenak, ikusiko dugu. Bai, ikusiko dugu, bai. Ja, baita ere, hemen ere, txonetan egon zara urte batez, esperientziak eta kontatzen, ez dakit, kontigu zu pixkat ere, nolako izan den zuretzate hemen egondako esperientzia? Zuekin egotea? Zurekin oso horreza da egotea, oso horreza. Eta nik esango nuke gainera, hor betetzen duzuela funtzio bat, agian egunerokotasunetik antzematen ez dena. Arazo handia dugu gaur egun gizartean oro har egiten dugun hori komunikatzeko, edo egin nahi dugun hori komunikatzeko. Problema izugarria da, ze gizarte oso aktibatuan bizi gara, eragile pertsona, erakunde askok
ez dakit, jotzen dugu komunikabideen ateetara, jokatu nahi dugu nolabait gogor eta jarri nahi ditugu gure gaiak lehen lerroietan, nahi ditugu denbora espazio handiak gurea zabaltzeko, eta egia da hori alde batetik datorrela, baina beste alde batetik dagoen komunikabideen mapa eta sarea da dakiguna. Eta nik esango nuke oso garbi, Nafarroan dugun arazorik handienetarikoa da, hain zuzen ere komunikabide aske, kritiko eta zabal oso gutxi ditugula. Eta hori bizitza kulturalerako tragedia bada, hezkuntzarako baita ere, eta gainerako sektoreentzako jakina baita. Nik nire aldetik ikustean badut, zer ondorioztatzen dut, 4 urte hauetan adibidez, komunikabide batzuk besteri gabe lerrokatu direla hezkuntzaren inguruko gai izardei daitezken horiek, oso deigarriak diren horietan, garbi esan behar da, gerra egitera, eta ez dute inongo babesik, inongo neurririk hartu hori ekiditzeko kontrakoa, oso modu esplizituan jandira hori egitera, zoritxarrez horrek deformatzen du erabat errealitatea, zen errealitatea ez dago hor, baina errealitate bat sortzen du, hori da kontua. Eta sortzen den neurrian, ematen du ondoren gainerako guztiok ezeztatu behar dugula, sortutako errealitate hori. Honekin esan nahi dut, zoritxarrez, oso komunikabide gutxi ditugu Nafarroan, bestelako iritziak emateko, edo eztabaida egiteko, edo besterik gabe informazio hutsa emateko. Eta zorionez zuek zarete egiteriko bat, garbi esan behar dut. Beste toki batzuk funtzionatzen dute, trintxeren logikekin, bai? Orduan, gureak deitzen ditugu, eta besteak ez ditugu deitzen, eta besteok egiten dute aldirantzizko jokua, ezta? Izpiluarena gureak deitzen ditugu, eta ez ditugu besteak deitzen. Honek sortzen du, nik uste dut oso zoritxarrez, oso giro eskasa, kamusten du eta antzutu egiten du eztabaida izan beharko litzatekena, baina ohiurik gabeko eztabaida, ezta? Datuekin, evidentziekin, sensibilidadeak mahai gainean jarriz, eta horregatik oso importantea da komunikabide independenteak edukitzea, oso. Eta komunikabide independente horietan gainera hitza ematea guztioi, mugari gabe, listo. Hori da falta zaiguna gure, komunikazio sisteman, ez da, baina dizuek, ni baino beto dakizue. Baina ez enpeñan dela interesak dira, baina, karo, komunikadak ere bizirauteko laguntzak behar dituzte, bai gobernuen aldetik, bai publizitatea, bai arpitzetatik, eta, karo, orain gauden momentu honetan, ez dakigu nola ikusiko dugun hurrengo urteak, batez ere, laguntzak direla eta hainbat komunikabideek, Nafarroako gobernutik eskolatu izan dituzten diru laguntzak oso baliagarriak izan dira, bene lana burutzeko, noski, hurrengo kurtsoan ez dakigu nola ibiliko garen. Arazoa da oroar, hon egiten dugula Ana Jarentek idatzi zuen testo guztiz gomendagarri batean esaten du, hartzen du Kantek formulatzen du egia faktikoak deitzen zituenak, hau da, kuestionezinak diren horiek, esango nuke evidentziak direnak, eta esaten du, adibide bat jarriz, Bigarren Mundu Gerran ez dagoela esaterik Belgikak inbaditu egin zuela Alemania. Esango nuke hori egit faktiko kuestionezina dela, ezta? Baina iritsi gara momentu bat, non hori ere, esan daiteke inongo arazorik gabe. Belgikak Bigarren Mundu Gerran Alemania inbaditzen duela. Eta ematen du, ondoren guztiok edo batzuk edo dena delako horiek atera behar direla edo atera behar garela ez barkatu, hau ez da horrela, evidentzia da beste bat, dagoeneko horregia bere bidea egin duenean, ezta? Hau ez da bakarrik hezkuntza munduari dagokion zerbait, baina lehen modu klasikoan, prentsa horian, ohikoa zen joera hori, zoritxarrez gaur egun zabaldu egin da gai guztietara, eta hezkuntza gaia ere hor sartuta egon da askotan, ez propio sortu diren hainbat eta hainbat eztabaidetan,
eta inongo gainera lotura zutenak ez errealitatearekin, ez bazen guztiz, zirkustanziala ez da. Hau gai ondia da, komplexioa, ez bakarrik hezkuntza munduari dagokiguna, baina guri ere dagokigun. Eta askotan jakin behar dugu hor, distantzia bat hartzen, eta jakiten noraino erantzun behar dugun, eta nola, eta zer esanik, ez da. Zen ezin duguna da, lehen esan dudan bezala, izpiloaren egin, nik uste dut hori ez dela bidea inondik inora ere. Arrazi duzu. Ja pixkat ere, zurekin multatuz, etorkizunari begira, beste proiekturen bat daukazu hor artean, ez dakite deskantsatzea pentsatu duzun, edo lanean jarraitzea. Ez dakit, hor badago Einsteinek idatzi zion, oso laguna izan zuen Michel, bere fisiko bat eta oso laguntzena, bere emazteari alargundu zenean, idatzi zion eskutitz bat oso ederra, eta bertan esaten dio inbidia ziola Michel lagunari oso politematikoa zelako. Hau da, interes ezberdin diferente asko zituela. Fisiko ikaragarria izan zen, ezen iritsi jakina, Einsteinen maila hortara, mitiko hortara, eta Einsteinek bukatzen du esaldi edo idei hori esan ez, ni zoritxarrez oso monotematikoa izan naiz, eta horregaitik emaitzak lortu ditut. Eta, bere burua gaizki jartzen du, eta ez da osotara egia zen. Einsteinek oso afizio eta interes diferente asko zituen, adibidez, askotan edo gutxitan aipatzen da barkatu, bibolin jole bikaina zela, eta Mozart eta gainerako klasikoak jotzen zituela oso modu arruntean. Eta oso nabigatzaile ona zela, zeukan balandro txiki bat, eta gustatzen zitzaion bakarrik edo ibiltzea horrekin. Honekin esan nahi duana da, pertsona monotematikoak ez direla oso interesanteak. Eta guztio gure txikitasunean edo handitasunean bizitzan saiatu behar garela oso politematikoak izaten. Ni orain izan naiz 4 urte hauetan Eskola Kontseilu lehendakaria, baina batera beste gauza asko, zorionez, eta jarraituko dut. Adibidez, dela urte asko, lanean ari naizen bate elkarteetan, eta jarraituko dut elkarteetan lan egiten, zalantzarik gabe, eta noski, berriak sortzeko asmo osoa dut ere, zen iruditzen zait falta dela hor, referentzi sendo bat hezkuntza munduan hausnarketak egiteko. Eta hori, ez dakit, noizbait, norbaitek edo batzuk osatu beharko dute, edo parte hartu beharko dugu horretan, edo, iruditzen zaitor, bide asko daudela horretan aritzeko, eta zoritxarrez erantzunkizuna duten erakunde asko arrazoi diferentengatik ez diote gai horri eusten. Alderdi politikoak dute tempo bat eta helburu batzuk oso zehatzak eta oso legitimoak, baina ezin dute hausnarketa horretan sartu, beti oso epe laburrera jo behar dutelako, kasu gehienetan, unibertsitateek oso jokaera endogamoak dituzte, eta hor norbera bere lasterketa profesional horretan sartuta dago buru belarri, eta bere asmoa da ez berezik ikerketa egitea, baizik eta, akreditatzea egiten duen hori, eta bi gauza oso diferente dira horiek, beraz hor ere laguntza gutxi, irakasle, guraso garenok, askotan ez dugu denborarik, zen eguneroko lanak itotzen gaitu, eta beraz oso eragile gutxi geratzen dira hor, edo oso espazio gutxi behar ditugun agien bestelako hausnarketak egiteko eta konpartitzeko. Nik uste dut hor, ez dakit, ez dugu ezer berririk asmatuko, baina martxan jarri behar da, berdin da nork egiten duen edo ze fasean sartzen garen horretan, baina beharrezkoa da alako behategi bat edo plataforma bat oso potoloak eta komplikatuak diren gai horietan taburi gabe eta horri iritzi gutxirekin, alik eta gutxienekin sartzeko eta eztabaidatzen hasteko. Saihisten ditugun gaiak, adibidez. Eta hor segurazki horrengo gozarela? Bai, espero dut. Hortan eta beste goza diferente askotan bai. Ez dakit Aitor beste zer nahi duzun kontatu? Ezer, plazerra izan da, egia esan behar dute, 4 urte hauetan Eskola Kontseiluan aritzea,
eta bueno, bihar dugun osoko bilkuran nire agurra emango diete lankideei eta gainerako lagunei ere bai, eta eskerrak zuei ere, noski, denbora luze hontan, leio marabilloso hau zabaldu didazuelako eta berri asko konpartitu ditugulako. Aitor, mila esker, zure esperientziagatik, hemen izandako denboragatik, eta beste proiektuetan ere parte hartzen jarritzen duzun eta bertarat etorri zaitezke nahi duzunean, ona konpartitzera ere. Nahi duzuenean, mila esker. Zuri.